Kalitatea bai, baina kopuru edo kantitatez nahi baino eskaxago, usaian biltzen denaren laurdena gutxi gora bera. Eguraldi aldakorrak eraginda besteak beste. Gerezi ekoizleek etxipenez bizi dute egoera. Arratsaldeon ikusentzuleo, Jurre Bidegain lankidea izan dugu hainbat ekoizlerekin solasean eta jarraian eskainiko dizuegun erreportaian emango izkizuegu xehetasun guztia, baina lehenik aktualitatea ate joka dugu Bart Bordelen bozkatu den eskualdeko trenen kudeaketa pribatizatzeko aukeratik hasita. Ez galdu gure gaurko saioa. Ongi etorri. Eskualdeko tren zerbitzua operadore pribatuei irekiko da. Bordelen eskualde kontseiluan horrela bozkatu baitute Bart. Hala Gusetek dio, zerbitzua hobetuko duela SNCF eragile publikoarekin adostutako prozesua dela eta Europak beste auturik ez duela uzten. Erran behar da privatizazio hori agintzen daukula Parisek eta Europak. Hori, estatuak ez du eskurik, edo arras guti du. Guk erabaki dugu justuki, transizio hori egitea hemen dizazpi urterat, eskuz esku SNCF-arekin. Angie Santamari, Ruseten gehiengoko kontseilariak onartu du ez dela erabaki erraza, baina gaineratu du SNCF-eri erraztasunak emateko modukoa izanen dela. Ezkerreko gehiengoan hori trenkatu dugu. Nik Ipar Euskal Herriko haute txikisa asumitzen dut gure postura. Postura hori ez da agian trenaren sindikatu batzen gustukoa, baina uste dut, alatak guztiz ere, kuraia handiz hartzen dugun erabaki bat dela. Gure egiteko molde hortan, frakzionatuz delako hori zazpi urtez, SNCF-ak emanen diogu guk eskualde kontseilu gisa, SNCF-ari hor sartzeko linea baten konkurentzia sail hortan. Eragile izaiteko. Beraz, uste dugu, molderik eraginkorrena SNCF-ak oino SNCF-ak gisa eragiteko eta kudeatzeko linea horiek dela eskualdeak posatzen duen partzuergo hori adostea. Berdeak eta komunistak zerbitzu publikoa orain arte zegoen modura mantentzea eskatu dute eta tren zerbitzuko sindikatuak ere haserre mintzatu dira. Privatizatzen duen ezkerreko lehen eskualdea dela salatu dute sindikatuek eta gaineratu neurria ez dela ez langileen, ez bezeroen onerako. Eskualdeko lurraldeetan prozesu mailakatua iragarri dute, Poato Xaganten hasita eta Ipar Euskal Herrian amaituta. Gurean 2027an hasiko lirateke eta 2030an prest egoteko. Bata beste proiektu bat prozesu honekin lotura izan dezakeena, Baiona eta Donosti arteko mugaz gaindiko tren zerbitzuaren hain zuzen. Printzipioz, SNCF-erekin sinatutako akordioa bai, baina operadore pribatuei ateak irekitzen dizkiona eta beraz tartean, Bidasoa hegoaldeko operadorek ere parte hartzeko aukera izanen dute. Miarritzeko Ipar Euskal Herriko soinu liburutegiak 40 urte bete ditu. 1983an ahots emaileen elkarteak sortu zuen. Miarritze bertako The Lions Clubek bultzatuta. L'objectif de l'association des donneurs de voix, c'est helburua audioliburuak sortzea da. Irakurtzeko ezintasunak dituzten pertsonek edozein dela ere beren desgaitasuna irakurketaz gozatzeko aukera izan dezaten. Quel que soit le handicap. Izan ere, irakurri On peut lire de différentes façons. Begiekin eta belarreekin egin daiteke. Honi esker, bidaiatzeko, hazteko eta formatzeko aukera ematen zaie pertsona hauei. De s'évader, de se cultiver. Beren lan guztiak lebibliotekzonek.org webgunean aurki daitezke. Ezintasun agiria duten pertsonentzat eskuragarri. Eskaera bidez etxera ere bidaltzen dituzte audioliburuak CD edo USB giltza baten bitartez. Hala ere honetan guztian ezinbestekoa da ahots emale edo bolondresen lana, bereziki euskaldunena, oso gutxi bai daude, eta egiten duten lana funtsezkoa da jende askorentzat. Zailtasunetan den jende horrek ezin du irakurri, orduan noski behar dute bide bat kulturan sartzeko, literaturan edozein motatako irakurketa motana, eta albideak eman behar zaizkie, noski, importantea da egiten dena hemen. Zailtasun handiegia ez duen lana, baina denbora asko eskatzen duena. Lehen marinaren behar duzu etxea isila, zeren mikrofonu hauek biziki onak dira, eta soinu guztiak harrapatzen dituzte. Gero, hitzen artean
zuk egiten dituzun soinuak, horrelakoak, kentzea galdetzen digute. Erraiten da gutxi gora bera, ordu bateko irakurketa hartzen duela 3 orduko grabazioa denbora aldetik. Baina era berean merezi duena, jendeari zar zein gazte bizia hobetzen laguntzen duena. Ezagutzen dut aurtipi bat ez duena ontsa ikusten, eta hari pentsatuz aizaniz gogoetatzen, behar irakurri behar nituela liburiak beretzat, eta horrek nu pusatu. Liburuei gure ahotsa emanez, bizia koloreztatzen baitiegu irakurtzeko gaitasuna ez dutenei. Eta ala nahi dutenek beraiek ere parte hartu dezakete elkartearekin harremanetan jarriz. Kalitate honekoa baina kantitate gutxiago. Eguraldi aldakorra dela eta nahi baino gerezi gutxiago bildu dituzte aurten itxasuko ekoizleek. Tengoa zinez txarra da, domaia da, zenta loratzea biziki edera da, izan da, aurten, eta atik gero, ondotik polinizazioa ez da behar den bezala egin, eta beraz azkenean gerezi gutxi bai. Gure etxean, adibidez, pentsatzen dut eguneko ogoia bilduko dugura ez gehiago. Badira eskualde batzu nun uzten dute aldeat gerezia sobera komplikatua baita. Gainera guk itxasun deliberatu dugu biologiko maneran ekoiztea. Egan nahi du produkto kimikorik gabe, unkailuik gabe, heldu dena biltzen dugu. Ahunt sanoa da, baina kantitateetan ahunt gutxi dira. 60 hamarkada arte uzta oso garrantzitsua izan zitekeen 300 tona biltzen zituztelako urtean. Gaur egun ordea 20 tona biltzen dituzte gehienez. Lehen etxe edo etxalde guzietan baziren gerezi ondoak eta baziren biltzaleak ere. Egan nahi behitu familia handiak ziren, eta aurrek familian denak biltzen zuzten. Orain laborariak gira bakarrik, eta ez dugu ekoizten gerezia bakarrik. Baditugu usu ardiak, ardi esnaunak, oso irrati sormarka egiteko ere, edo behiak, badira ere sehidunak, gerezia bilakatia da zerbait ondoan dena. Eguraldi aldakorra dela eta gerezi guztiak ez dira abiadura berean heltzen. Gertatzen dena aurten da arbol batean baditutzu ontuak ez diren gereziak, ontzen ari direnak eta pres direnak biltzeko. Entxeatzen dugu normalez biltzea konzentratzea aurten ez da erresa izanen, eta azken bizpairu lau biltze egiten balen badituzu, laugarrena biziki luzea da, zenta joan behar duzu banan gerezi guzien txeka. Ekoizlaren erranetan oro har klima aldaketak ez dio bakarrik gereziari eragiten. Gerezia beti urte batez emaiten zuen, beste urtean ez. Hor zaila da gereziaren dako, zaila da gure belaren dako, zaila da hartua ere egiten duzulaik. Ez dakizu ze sasoinetan behar dituzun zure pentziak erain ez, eta buru hilean badira ahak, leheno baziren ez urte guziz, behar ditugu lirandiak landatu, ez dakit. Klima aldaketaz gain beste etxai bati aurre egin behar dio gereziak, mamutxei. Agertzen dena eta gerezi bakotxetan txistatzen duena leheno ez ginuen hori. Eta ene ustez klima aldaketak du ekartzen mamutxa hori. Eta txistatzen du gerezia eta usteltzen du barnetik eta kanpotik ez da ageri. Itsasuko gerezia babesteko helburuz label bat lortzeko lanean ari dira aspaldi xapata elkarteko kideak. Label horrek itsasoko mugak gaindituko lituzke Garazi Baigorri Euskalderaino heltzeko. Hain zuzen, orotara 76 herritan aurkituko litzateke label horren fruitua, eta hemendik 4 urtera lortzea espero dute. Berriki iraganden Tulalaika Festivalean izan genituen Bilboko Ziztadak eta Erlantz taldearen rigi eta rap doinuekin doakizue gure gaurko agurra. Ikus-entzuleok ongi bukatu asteartea eta bihar arte.